Nik erizaintza ikasi nahi dut. Txikitatik hasi nintzen nire amarekin mediku seriak ikusten, eta hortik aurrera osasun zientziak gustuko nituela konturatu nintzen. Ni matematika arloan lan egin nahi dut, eta ikastolako lehen hezkuntza ikasi nuenetik problemak ebastea gustatzen zitzaidan, eta gero urtean zehar ikusi dut matematika arloan ondo moldatzen nintzela eta gustatuko litzaidake matematika ikastea. Nik arkitektura teknikoa egingo dut, nik betidanik izan dut interesa eraikuntzaren arloan eta diseinuan, eta orduan gradu honetan nik bilatzen ditudan ezaugarri guztiak daude konturatu nintzenean gradu hau egitea erabaki nuen. Nik gastronomia ikastea aukeratu dut. Azkenean nire ustez beti argi izan dut gastronomia gustoko nuela eta hori ikasi nahi nuela, baina uste nuen gehiago hobi bat bezala eta ez gradu moduan. Eta azkenean konturatu naiz gastronomia ez dela bakarrik sukaldaritza, izan ere gastronomia barruan investigazioak eta ikerketak dauz, zientziarekin oso lotuta dauzenak, eta niri arlo hori da gehien gustatzen zaidana. Nire kasuan nire gurasoek beti lagundu didate, baina azkenean nire erabaki bat izan da, graduari buruz informazioa bilatu eta gero gustatu zitzaidala konturatu nintzenean. Ni beti izan nahi zientzietako ikaslea, beti zientziako ikasgaiak askoz errezago atera ditut aurrera, letretakoak baino, askoz esfortzu handiagoa egin behar nuen eta bidea berez aukeratu nuen. Orientaziotik ere, zientzietakoa nintzela argi zeukaten. Ez nekiena zen zer hartu. 18 urterekin aukeraketa egitea oso zaila delako. Orduan matrikula egin eta ordu erdi arinago oraindik ez nuen argi. Eta fisika edo ingenieritza industriala. Aukeratu nuen ingenieritza eta lehenengo kurtsoaren ostean aldaketa egin nuen ingenieritza kimikora. Industriarekin erlazionatuta gustoko ez nuelako eta kimikara. Nik ingenieritza mekanikoa ikasi dut, eta egia esan gaztean nintzenean ez neukan bat ere argi zer ikasi. Eta nire bi aukerak batez ere ziren arte ederrak eta ingenieritza. Eta aukerak eta hau eman nuen batez ere marrazketa gustoko nuelako. Nik arkitektura teknikoa ikasi nuen, zientzietako asignatura beti gustatu izan zaizkit eta ondo ematen zaizkit. Adeleren moduan ere 18 urterekin enekien oso ondo zer ikasi, arte ederrak ere zegoen nire zerrendak, arte ederra, zuzenbide, arkitektura, ingenieritzaren bat, eneukan oso argi zer ikasi, baina arkitektura munduak beti ditu izan didatez atentzioa, azkenean erabaki nuen arkitektura teknikoa ikastea. Niretzean oso ondo hartu zuten, eta gero jendearekin hitz egiten eta informatzen graduari buruz, egia da konturatu naizela eta esan didatela neska edo emakume gehienak bakarrik daudela erreposteria aldean eta sukaldean horrela lehenengo eta bigarren platerretan ez direla inbeste ikusten, beti usten dutela apurbet albo batera agian, eta kontuan izan da beti etxean tradizionalki emakumeak izan direla janaria egin dutenak, ez da oso erreza ulertzea, segaitik orain diren gizonak fama handiena daukatenak sukalde inguruan edo gastronomia inguruan. Nire kasuan nire gurasoak oso pozik jarri ziren, zuzenki nire aita, izan ere arlo horretan lan egiten duelako eta beti konturatu da emakume gutxi daudela, eta horregaitik posten zaiola nik arlo horretan lan egitea saiatzea. Orokorrean, zientzietako irakasle guztiak emakumezkoak izan dira, eta horrek ere eragina izan du nire erabakian, eta nire kasuan matematika eman didaten irakasle guztiak emakumezkoak izan dira, eta horrek ere laguntza eman dit. Nire kasuan mutilak askoz gehiago ziren karrera osoan, Nirean ere, uste dut 4 neska ginela klase osoan. Igual 30 mutil eta 4 neska. Nirean ingenietza kimikoan ez pareko geunden, baina kimika eskolan gehiengo handi bat mutilezkoa zen. Mutilen artean lan egin behar izan dugu beti. Eskolan igertzen da, begiristazio pasilloetan eta bai. Eta ni berriz irakasle gehienak emakumezkoak ziren. Nirean gizonezkoa. Desberdintasunik tratuan edo lanean edo aurkitu duzue generoari begira?
Nik bai, batez ere, nik adibidez nire enpresa, automozio enpresa bat zen, aurreko enpresa, eta batez ere tailerrera jaisten nintzenean, esan dana, hortik ez ikindu, neska bat dator, beti olako historioekin, eta ni, ez dakit, zikindu naiteke mutil baten antzera, ez dakit zein zen arazoa, baina bai, tailerrean batez ere, gero ofizinetan ez hainbeste, baina tailerretan itxela. Baina berez, ni beti aurre egiten diet arazoi, orduan zentzu horretan, haiek esaten badiat ezin dudala, horren kontra egingo dut beti, zentzu horretan ni naiz oso buru gogorra, orduan horretan ez dut arazorik izan nire buruarekin, baina bai, ikusten nituela olako egoera batzuk jasan ezinak. Nik badaukat horren inguruan anekdota bat, eta da, ikerlari ezala lan egiten nuenean, ikerkuntza lana bukatutakoan planta industriala martxan jartzen genuen, eta ni nintzen horietako arduradun bat. Orduan Bartzelonara joan behar izan nuen behin planta bat martxan jartzera, eta aeroportuan iritsi eta inorretzegon nire zai. Jende dana joan zen, ni bakarrik geratu eta inorren zan hurbiltzen. Eta barean gizon bat hurbildu zitzaidan eta esan zian. Oie, zuzera itxaso? Eta bai, karo, Bartzelona zenez itxaso izena ez zuten identifikatzen neska dugun mutilarekin. Eta esan zian, eske gizonezko bat espero genuen lan hau egiteko. Eta karo, sentitzen du, ni nator. Eta gaztean nintzen emakumezkoa eta harritu ziren pilo bat. Eta operarioak ere plantara hurbildu nintzenean, nola, zuzatoz Bilbotik, eta bai, ni nator Bilbotik. Eta, lana ondo iten dozu, moldatzen zara erramintekin. Bai, noski, zergatik ez. Nik uste dut normala dela operarioek, obretan eta langileek normalean gizonezko bat itxarotea, ze oraindik ere gure burua estrukturatuta dago, ez, rolak, lanbide batzuk emakumezkoenak direla nagusiki eta beste batzuk gizonezkoak. Ez, apurtu beharko genituzke muga horiek, eta bakoitzak nahi duen egin bezala. Oso garrantzitsua da neskak zientzia arlo barruan sartzea, izan ere zientzia gizarte aurrera eramateko tresna bat da, eta azken finean emakumeak ez baldin badaude eboluzio horren barruan, ez gara errepresentatuak ikusiko eta ezin izango dugu berdintasuna lortu. Nik ez dut hori sentitu nire buruan, baina bai gertatzen da, erizainak esan duguna. Erizainak ia denak neskak, aurre hezkuntzan ia denak neskak eta olakoetan zakitago oso. Kamio gidariak gizonezkoak imaginatzen ditugu, taxistak, autobus gidariak. Lanbidearen arabera espero dugu genero bat edo bestea. Azkenean ezik eta kontu bat, hori aldatu arte.